gutxiagoz entrenatu ahal izateko. Guk erabiltzen ditugun 3 ontziak ikusi ondoren, ontziak banan-banan hartu eta ontziaren atalak azalduko genituzke. Txoko hau, niri gehien gustatzen txoko hau, patroiaren txokoa esango nuke, txopa da. Txopa izango litzateke ontziaren atzeko zatila. Ontziaren atzekaldia txopa da. Nahiz eta arraunlariak niri begira egon da behientzat aurria izan, berez txopa ontziaren atzekaldea da. Hemen ikuste dugu, patroia beha juteko lekuan tranpailu antzeko azpi badakaula, bertan patroia zuti jute da, eta hortaz gain, koska batzu dazkau, hor itxaso zakarra danean gorago jarri eta zuti jartzeko. Ontzia alborik albo batetik bestea daraman zati honek karela izena du. Karela da, eta ez arraun mundua, baizik eta ontzi guztietan, karela da ontziaren ertza nolabait esateko. Horretaz gain, ontziak egonkortasun bat eta sendotasun bat izan dezan, honelako saiets batzu ditu hainbateko tartearekin jarrita. Eserleku hau, esango nuke, hau da gure arraunketa honi izena emate dion atala. Hau izango litzateke tosta. Tostako arrauna hitza hemendi dator. Tostan artean bi bereiztuko nituzke, batetik arraunaria esertzean tosta, ipurdiko tosta esango genukena, eta bestetik berriz hanketako tosta. Garai batean egurrezkoa zian, latzagoa zian, gaur egunean, gizarteare xamurragoa da, biunagoa da, eta horrelako babesgarriak eta bar jartzen jutekea. Esango nukeen urrungo atal garrantzitsu bat, kareletik kanpurantz ateatzean toletera da. Toletera bea da, toleta bertan daraman atala. Toleta izango litzateke, ontzila aurrea juten ahal izateko, arraunak egite duen indar guztia jasate duen tokia. Ikuste dugu, trainerua izanik, 14 tolete ditula, izan ere, arraunari bakoitzak bana du, patroiak beste bat, orduan 15, baina aurrekalariak, aurrean jutean arraunariak, 2 tolete ditu. Izan ere, haizearen edo itsasoaren baldintzen arabera, alde batetik edo bestetik arraunia egingo du. Aipatu behar da, ontzilaren aurrekaldeari branka ditzaiola, branka izango litzateke ontzilaren aurrekaldea, eta bereziki ura mozteun atala honi korazta ditzaio. Ontzia ikuste den ikuspegi honetatik begiratuta, esan behar dugu patroia han kokatuta daula, patroia onuntz begira baldin badau bere ezkerraldeari ababorra ditzaio. Beraz, hemen ikuste duen alde hau ontziaren ababorra da. Eta beste aldeari berriz istriborra ditzaio, edo estriborra gure kasuan. Hemen ikuste dugu, brankaldian, adar txiki bat dakaula, izan ere aurrekalariak patroiari ziagoa emateko garaian laguntza emateko arraun txikila sartze du, eta justu hemen oinarritze da arraun hori, hemengo tarte honetan, eta horrela arrauna brankaren kontra jarri, eta indar egite du ziagoa erresteko. Hauek dira ontziak ditun atal nagusiak. Hala ere, itsaso oso zakarra danean, ontziari beste gehigarri bat jartzaio. Palka izenekoa. Hemen dakau horietako bat, ikuste dugu palka tresna handia dela, eta babesgarri handia izatea bereziki itsaso zakarra danean, ura, ontzi barrura, eror ez dadin. Gure ontzilek mugimendu desberdinak egite dituzte uran gainean. Eta behar kontuak, arraunlari batek esateunean palakin ura moitzeula, hori benetan ez da egila. Arraunlariak palakin dituna da urean presioa egin ontzia aurrea edo atzera jundadin. Arraunlariak bogatzeunean edo egoera arruntian, gehienok ezagutzen egoeran arraun egiteunean, ontzilak aurreruntz jungoa. Beti aurrea izangoa, patroiaren ikuspegien arabera. Eta arraunlariak kontrako aldera arraun egiteunean, atzeruntz jungoa eta zia edo ziatzea esatzaio horri. Horretaz gain, ontziak beti izate ditu bi mugimendu arraunariok bat ere gogoko ez ditugunak. Bat, albozkako balantza, ontzia balantzaka aste baldin bada, arraunariak traba egiteko arriskua daka. Eta traba egite horrek ontziaren mugimendua moteldu egingo luke, eta benetan egoera oso desorosoa da. Bestetik, olatuak gehienetan branka aldetik datozten olatu horiek, ontziari kulunka eragite dio. Balantza mota hau, kulunka izango litzateke. Kulunka gehiena aurrekaldian dijoazten arraunlariak igertze dute eta patroian aldian gutxiago igertze da. Bueno,
Ikusi dugu arraunien egiteko 3 ontzi mota desberdin ikusi dugu, baina ontziekin bakarrikan ez da gauz ereinik. Arraunari batek ontzia bakarrikan eukiko balu, ez da eskuarekin inberko luke arraunian, eta guk arraun egiteko arraunak behar ditugu noski. Hemen atzean ikuste dituzue hainbat eta hainbat arraun mota desberdin, batzuk egurrezkoak eta beste batzuk karbono zuntzezkoak. Iruditan ikuste duzuen bezala, arraunak luzera desberdinetakoa daude. Noski, ontzi mota bakoitzak bere luzerako arraunak eskatze bai ditu. Txikienak, hemen eskuinaldean ditugun hauek, bateleko arraunak dira. Bateleko arraunak bai egurrezko eta baita karbono zuntzezkoak. Ikuste dugu, arraun hauek beste guztiekiko txikiagoa direla. Halare, hauek baino txikiagoak izango lirakenak dira patroien arraunak. Batelekoen ondoren, trenerilako arraunak egiko genituzke, tarteko luzera egiko luketenak. Hemen utxune honetan daude, gaur egun erabiltzen egian arraunak ontzitan da, asteburu honetan da ibilitakoak, remolkean gorta daudelako utxune hau, eta gero trenerukoak. Gaur egunean lehiaketan erabat karbono zuntzezko arraunak erabiltzea. Egurrezkoak bakarren batzuk erabiltzen dituzte, baina gehien bada material zuntzezkoa nahikoa ez da olako jende guztiarentzat. Hemen dartean dazkagun beste arraun hauek aulki mugikorreko arraunak dira, ikuste dunez pala era desberdinekoak. Hemen jarraitze du treneruko arraunekin, eta hemen txoko honetan dazkau patroien arraunak. Patroien arraunak neurri eta luzera desberdinekoa dira, luzenak trenerukoak noski, eta geho batelekoak da treneretako patroien arraunen artean, luzera aldea handirikan ez dakau. Arraunak aipatzeko garaian, arraunaren atalak aipatuko ditugu. Horretarako arraun bat hartuko dugu eta poliki-poliki arraunaren atalak azalduko dizkizuet. Arraun bat hartze deunean, arraunariak arrauna heldulekuak taborda edo tiborta izena du. Zarautzen bereziki taborda hitza erabiltze dugu, naiz eta beste lekuetan tiborta ere ditzaion. Hemendik pala alderuntz jotze baldin badeu, lehenengo aurkituko duen elementua topea da. Tope honek egiteuna da arrauna toletan alturan gelitu, horrela batea edo bestea mugitu ez dadin. Topearen ondoren kainabera dakau, kainabera ondoren lepoa iriste deu, justu izango litzateke arraunaren zatirik estuena, eta lepoaren ondoren pala. Pala da justu uretan sartzean atala eta arraunaren gainuntzeko zati guztiak ez ditugu uretara sartuko. Bai patroien arraunak eta bai arraunarien arraunak atal berdina dituzte, desberdintasun bakarra izango litzateke patroiarenak beti ere pala handiagoa dula eta trenerukoak kenduta gainuntzekoak arraunak luzeran motzagoak dira arraunariek erabiltzen dituztenak baino. Dagoeneko baditugu arraun egiteko bi tresna garrantzitsuenak, baina bada beste zerbait beharrezkoa dana. Izan ere, arrauna ontzian badakigu toletaren inguruan lotu behar deula, baina zerbait behar dugu lotura hori egiteko. Eta zerbait hori estrapua da. Estrapua da arraunari batek jarri behar duen baliabide bakarra. Ontziak eta arraunak elkartetan aurkituko dituzue, baina estrapua edo norbeak egin behar du, edo nolabaitetik hartu egin behar du. Orduan, estrapua arrauna eta ontzia lotzeko tresna hau arraunaren tabordatik sartuko genuke, tabordatik leporaino eraman, lepoa estuagoa danez erresago sartuko deulako, ondoren estrapua arraunaren lepoan daunean toletetikan barrena sartuko deu, eta hortik goxo-goxo arrauna toperaino eramango deu. Behin arrauna tope onduan jarri deunean, arraunariak ez du inolago eragozpenik eukiko arraunen egiteko. Hemendik aurrea, falta zaigun gauza bakarra izangoa, ontzia uretara bota, barrura sartu, ipurdia tostan ondo jarri eta arraunien hasi. Beste gabe, hauxe izan da gaurko atala. Urrun arte!